Bueno, bosgarren kapitulotik aurrera ja nire pertsonaia hasten da uretan sartzen animatzen, pixka surfeatzen saiatzen, eta justo nik txikitatik egin dut surfa. Orduan ondo etorri zait seria grabatzerako orduan. Gainera, gero askotan rodajea amaitzen genuenean uretara sartzen ginen Antonio zuzendaria, Jon Plazaola, ere bai, hasi dela surfa egiten, eta baita Eki, argi zuzendaria, eta Laurok sartzen ginen, surfeatzen genuen, eta oso ondo pasatu genuen. Eta beste egun baten ere bai, aktore guztiak animatu ziren, eta sartu ginen uretara, eta hori izan zen, vamos, la fiesta. Momentu latza, Momentu latza Nerea Mazok eta Itziar Manerok Nerea Garmendia eta biok ohean harrapatzen gaituztenean, Bueno, hor badago anekdota bat, haiek gu harrapatu eta gero, Mikelen pertsonaia ni ateratzen naiz goiko parterik gabe, kamisetarik gabe. Baina etxe barruan, Nerea Garmendiaren etxe barruan. Baina nik banekien horren bigarren zati bat grabatzeko gelditzen zela kalean. Eta zorte txarra izan berda, baina bigarren zati hori grabatu genuenean, kaleko zati hori grabatu genuenean, Itxaso eta Mikel bata bestearen atzetik handabiltzen zati hori grabatu genuenean, grabaketa guztiko hotzik handiena egin zuen eguna tokatu zen. Baina, gaizki pasatu nuen hor, gaizki.